Euskal estatu baten aurkako iritzi iritzietan edo hiru multzo edo hiru argudio hiru hildo nagusi bereizi ditzakegu. Lehenik eta behin garrantzitsuena edo izango litzateke posizio nazionaletik abiatzen den, hau da, kontra dauden gehienak espainiarrak edo frantziarrak sentitzen direlako garatzen dute beraien iritzia, baino ez dute hainbeste esplizitu egiten jarrera nazionalista hori, ez, nazionalismo banala deitzen diogunari jarraiki, ez, normaltasunari loturik dagoen ideia bat denez ez dute hainbeste garatu behar. Eta beraz beste hiru ideia gertatzen dira garrantzitsuak euskal estatu baten aurkako argudioak garatzerakoan. Lehenik eta behin, ideia hori, proiektu hori ezegonkortasunarekin, arazoekin lotzea, batez ere bi mailatan, ekonomiari dagokionez, ezegonkortasun ekonomikoarekin eta legei dagokionez. Ez da posible, esango dute, euskal estatu bat garatzea legeek ez dutelako posible egiten. Eta beste argudio garrantzitsu edo multzo garrantzitsu bat da gaur egungo marko autonomikoaren eta egoeraren orokorrean balorazio positiboa. Eta batez ere esango dute ondo bagaude, zertarako aldatuko dugu, ez? Hoiekin batera beste gai batzuk ere garrantzitsuak dira baino bigarren maila batean. Euskara aipatzen da mesfidantzaz, baino ez garrantzia handia hartuz, eta bestelako gai batzu baino hoiek izango lirateke garrantzitsuenak.